Aurrera joko dugu, eta oraingoan Euskal Herriko Unibertsitateko bi irakasle ditugu gure artean. Euskal Herriko Unibertsitateko irakasle eta jende guztia ez dago ere esan beharrik, ez daude ildo ofizialekin guztiz bat, eta baten bat ere ala balima dago edo egon balima daiteke, gure artera deitzen saiatzen gara. Deitzen saiatzen gara batez ere hemen iritzi aniztasuna aberasgarri deritzogulako. Gure ustez hemen botatzen diren iritzi guztiak ongi etorriak dira. Eta horregatik saiatzen gara eta saiatu gara orain arte eta saiatuko gara hemendik aurrera ere, ona ekartzea iritzi guztiak. Gure hildoko ala ez gure hildoko. Gure artean ditugu Ander Ros Kubas eta Xabier Renteria Uriarte. Ander Ros Euskal Herriko Unibertsitatean komunikazioa eta euskal hizkuntza ditu bere ardatzak, eta onomastika elkarteko kidea dugu. Bai? Eta Xabier Renteria ekonomia kontuetan aditua, nolabait esateko, eta beste adibide bat, aurreko beste biak bezala, naiz eta hizkuntzalaritza ikasketak egin gabea, baino hizkuntzalaritzak halako dei berezi bat dauka beregan. Orduan usten zaituztet, Ander Ros eta Xabier Renteria. Kontuz. Hogei minutu bakoitzak? Bai, hogei eta gero galderak. Egongo da debat handia. Egun hor, azteko zalar duten naizela unibertsitateako irakaslea. Euskal Herriko Unibertsitatean doktorautza egin nuen bai, tesia egin nuen bai, naiz eta azkenean aurkezten utzi ez. Utziaten aurkezten betatu intziaten. Behin zuzenduta eta onartuta egon da gero, ez historia da. Nola nahi ere, Deustuko Unibertsitatean egin nuen filologia lehenik, Udako Euskal Unibertsitatean ere aritu nintzen, luzez. Esan nahi duan da, filologa naizela, unibertsitate giroan hazia edo ikazia, eta beraz, fede gabea eta sinisgo horra. Gauza sinesteko datua behar ditu, baina datu filologikoa. Filologiari ez diozuela fede handirik, oroar, nire oinarria hori da. Honetaz hitz egitea gonbidatu naute, orain dela urte pare bat, hitzaldi bat eman nolako Lionen, eta publikatu behar zen liburu moduan, oraindik airean dago, ez da oraindik argitaratu. Eta horretako prestatu nuen, hasi nintzen bertsio idatzia idazten da, egun horri atea zitzaizkian, eta biografía no autorizada del euskera a través de sus mitos y cismas actuales, jarri nion. Eta hau, aitzarena da kapitulo bat. Enekien, baina txostenean edo daukatzu hoi bai, oharrak enduta, eta oharra dia mamia hor dago, 72 ohar dira. Hori enekienez kopiak ekarri ditu, eta orduan hor utziko ditu, gero baten nahi badu lan nagozorik.
Sarian jartzeko eskatu diate, baina momentuz ez, izan ere argitaratzeko dago. Eta bueno, beste bertso bat prestatuko. Eta hau izan da, helduko dio pixka gaiari. Ezagutzen nauena badaki, baina bueno, Euskararen erroak, Euskararen asko entzun ditugu hain, Euskararen erroak, metal arotik edo neolitiko eta atzerakoak baldin badira, noa ni hori ez baiestatzea, ez ukatzea. Baldin badira, segurazki ezin izango dugu sekula jakin. Esan dizuet, sinesgogorra naizela, ezin izango da filologiaren hizkuntzalaritza historikoaren baliabidez genetika o zeak emango dizkigu beste zer batzuk, baina ez hizkuntzaren arrastorik. Eta gaur egunean, eta zoritzarrez ez du ematen aurrera begira ere hortan asko sakondu daitekenik. Nire abiapuntua. Ez dut esan nahi erroak ordukoak ez direnik. 6-8 mila urte ez dutenik, ez noa hori. Baina, ez daten nahi naizena da, filologiaren bidez, hizkuntzalaritza historikoaren bidez ezin dela jakin. Eta zuazki ere ezin izango da jakin. Filologia dugu lanabeza, filologok. Kasu honetan, hitza da, ez da erro bat, hitz ezagun, da erabilia eta bixi-bixia dagoena, eta toponimean aritzen naiz nire azkeneko lan batez ere, eta egunero jasatzen dugu la peña de, atxa. Eztabaidan ateako da gero, harri, esan nahi bat alabeste haute zuen, ba ez, atxa ez da, ez harri, ez roka. Atxa da, berez hor, atea gabe dagoen, herria izango da zati bat, erauzia. Atxak arriskoa dira, hori bai, eta orduan askotan, aiako harria, atxa da, baina arriskoa, orduan harria esateare badago, jakina, arriskoa dalako. Baina, hortik ateatzen badugu zati bat, hori ez da atxa izango. Hitz bada, ez da zabala, eta poen dela 3.000-4.000 urte existitzen baldin bazen, ze zain ez duen, jakitek ez du. Baina, egungo euskara historikoan, 2.000 urtetik ona, 1.000 urtetik ona da euskara historikoa. Atxa da, atxa. Euskara zerabiltzen duguna, eguneroko hitza dena. Filologia dugu, hizkuntzalaritza historikoa, lexikologia, semantika historikoa, etimologia, demagun, erresago, ezaterren. Ulertzen dut, euskal etimologia ofizialarekiko duzuen jarrera mesfidantza. Ulertzen dut, nik ere badut. Esango nuke, ez daukagu euskal hiztegi etimologiko ganorazkorik, serio asko daude, Lopelman, asko zailak era asko india. Eta euskaltzaindiak ere, lakarrak euskaltzaindiakin ere atazuten alde bat. Nik esango nuke euskal etimologintza oso oinarri ahula ditula. Eta orduan ulertzen dut horrekiko mesfidantza. Gogo beteko etimologia batik beharko lituzke hainbat baldintza, zorrotz. Bata da formaldetiko koherentzia. Bai osagarriena eta bai unitatearena. Ez du balio azaltzea zati bat, gero bestea azaltzen ez bada, edo unitateak koherentzia badu. Formaldetik komeni izaten da, bakarra ez izatea. Isolatu bat ez izatea. Testinus, testinulus, ez? Zuzenbidean erabiltzen dutena. Esan nahi aldetik.
hori ere funtsezkoa da, jakina. Eta hori oso deskuidatua da etimologitza modernoan ofizialean. Lehentasuna ematen zaio beti formari. Orain dela urte pare bat edo Legazpin jardunaldi bat antolatu genuen, onomastika elkartekok, burdigintza eta onomastika, eta burdina hitzaren etimologiaz mintzatu nintzen. Eta orduan aurre egin nuen, baduzu sarean, txinpart aldizkenean atea zen, eta neure akademiako zerean, hor badago. Hor egiten nuen errepaso bat etimologiaz, orain esaten nahi naizenaz, orain naiz gehiegi luzatuko. Eta behar du, labur ezateko. Eta hirugarren hanka izango litzateke historia, kanpoko historia. Hor ere koherente behar du. Korominasek esaten zuen, zer bat, latinezko arrastoen bat bilatu nahi bagenuen, Tiberren bilatu behar genuela eta ez Gangesen. Hemen ezin dugu bilatu koherentzia behar da historiko, kulturala, eta zera, kronologikoa, oso labur izan da, hitz bat daukagunean, hitz baten etimologia egin nahi dugunean, lehen da bizi, aldaera guztia, gero ikusti behar dugu luzaera, silaba egitura, hizkuntzalariok egiten duen hori. Eta orduan erabaki hori mailego izan daiteken, edo hitz bernakulo izan daiteken. Zenbait hitz, kanpotik etorria dira, eta hori detektatu daitezke. Zenbat eta zaharragoak izan, zailagoa da, detektatzea, jakina. Lehen da biziko pautzua da. Eta burdinaen kasuan, zatako, estana zegoen, itxura, silabismoaren gatik, ezin zala izan euskara zaharrekoa. Eta bilatu benion jatorri germaniar bat, posiblea, baiz eta oraindik arazoa dituen semantik aldetik, baina proposamen bat. Eta kasu hauetan aizkora ditugu, ez? Aizkora, aiztoa, aitzurra eta aizturrak. Zulakaiz. Aioz. Horieta mugatuko naiz. Ez dugulako denbora erdia jandut. Aizkora. Hoi hartu eta lehen da bizin behar duguna. Euskarazkoa den, edo zera izan daiteke, mailego izan daiteke. Hortaz asko hitzein da, asko idatzi da. Azkiola etimoa proposatu zen, Sujarre proposatu zuen aspaldi, gero Gorostiaga. Gero esan izan da, Xabiarri ustoti irakurri dela, ez daukala testigantzarik Azkiola horrek. Sevillako Isidorok jasoa du bere etimologietan Azkiola existitzen da, eta hortik hori behar du baina, erde askoa zuela, txuela hori azaltzeko, hori behar du. Azkiola existitzen den dokumentatua dagoen hitza da. Eta da, hola zea da diminutibo bat, ez? Kaiola edo zeretan dugun bezala, edo kazuela, kaxola dugun bezala. Romanikoz, Mirandola dugu, horre, hemen ondoan, Legazpi aldean, Mirandola, ez? Eta hemen Urrestiola, Errestiola, ez? Bueno, hola gauza ezberdina dira, baina eta hemengo da Mirandola da, hola, burdinola, jakina. Miranda familiaren edo jauntxoen edo dena duen hola, baina Italian Mirandola da una mirandita, diminutibo bat. Guk ere hemen asko ditugu toponimo txikigarria duten Arraba, Gorbea, ez? Arrabako Holanda eta Arrabatxu, asko da, Berangotxu, mila. Eta Mirandola gazorretan da, hola diminutibo, romantze ezagun, ez? Enoa etimologia horretan gehiago bete-betekoa da. Esan nahi bera du formaldetik. Hori ere irakurria dut, fonetikoki ere ez dela Azkiolatik aizkorarako zera hori ez dela esplikatzen, badira. Euskara barruan badira, zera hori dutenak.
gogoan hartzen baduzu erdozia eta erdoitza, leku izena deitura dienak, aldaketa bera dute. Diftongoaren i bokala aurrera duitzen da. Eta asko ika ditugunak asko, Bizkaia batez ere, asko dira kia, hori latinezkoa da, Rodericus, Roderikia. Rodriguez, atera da hortik, ez? Hoi badugu delika, hor nerbioi jaiotzen da hori gaur egunean delika da, forma zarra odelika, baina are zarragoa odelikia. Odelikia. Eta i horiek aurreratu egin da, eta ika bezala geratu dira. Asko, noa esaten danak hortik datu zenik. Baina, esplikazio hori askiolatik aizkorara pasatzeko Euskal Barruan badira paraleloa. Beste, aizto. Esaten da, erronkarin kutsilloa zela, eta ez da, didakidala ez da etimologiari proposatu. Bueno, aiz txikia. Una piedrita, o peñita. Ez du beste. Euskarazko hitz bat, xubereraz, erronkarieraz, ekialdeko euskalkitan bakarri daukagunean, lehenengo behiratu behar duguna, mailegua dela susmatzen baldin badugu da gaskoiera, Bearnesa. Eta asko daude, ehundaka mailegu daude. Eta ez da behiratu, baina aizto bat zen, edo bada, de Nafarroan eta Nafarroa garaian ere hitza jasota dago, baina ez da kutsilua, da matxetea, aiotza, beste esan nahi badu. Justo erronkarin zuen garibeta edo kutsillo zentzua. De Nafarroan da, Nafarroa garaian zen matxete. Eta Bearnesez hori da aizeto. Eta aizetotik aiztora, da bokala bretonikoa jausta, bai, postonikoa. Aizetotik aiztora esan nahi bera du, eta fonetiko iaiz bera da. Aitzurra azaltzeko zaila bada, baina erderaz atxuela eta zera eman duena, gauza bera izan diteke, amaiera do pizka problematikoa, pentsa liteke lur hitzaren kutsadura dagoela, gurutzamendua, baina hala ere etimologia iluntxoa da. Aizturrena, guraixiak, artaziak, hasteko ez dago arrisko artazirik. Ezin da imaginatuarekin. Xabierrek eman dion esplikazioa, bi aizto gurutzatu. Eta hortik etor litekla, ni dakidala, erregistro arkeologikoan ez dago lakorik, ni dakidala. Lehenengo aizturrak, lehenengo guraiziak, metalezkoa dira, oraindik ere egiten dira, forjari tradizional egiten dituzte, pieza batekoak, bi izea eta muelle moduko bat dutenak, pieza bateko sarrenak, ezagutzen dien sarrenak hori dira. Gaur egunean ere, oraindik egiten dira hola, modu tradizionalean. Hala ere, esplikatzeko, tijera zentzua, artazi zentzua nondik hartu ote duen. Podaderak, horiek ere aizturak ezta? Zentzua bada tijera eta podadera, podatzeko zer handi horiek. Eta podaderak zarrak, kako bat, ebakitzeko kako bat. Zerik izan gabe, ardatzik izan gabe, kako bat, gurgulu bat, makilan dibe baten gainean, ebakitzeko. Eta hori, tur hori, erroa bera da, aizeto eta aizkora da. Tur hori, frantzesera seketur, podadera, tur, dora, dor, cargador, alargador, sufijo bera frantzesez, euskaraz eba dugu, cargadore euskaraz, baina frantzesez tur, gaskoieraz tur, eta tur hori izan diteke, aiz tur, sufijo horren. Hala ere, etimologia oraindik aztertu beharrekoa. Aiotz matxete
ez dauka aiz errorik, ez dauka. Bueno, lanean daukazu horren askena, noa, komentatzen, 3 minutu dauka. Zulakaiz, hoi da zincel. Hoi, ikuste ezagon pixkat, hasieran Baudrimonek teoria aireratu zuenean, 18. mendean erdialdean 3 hitz hartu zituen. Eskora aiztoa eta aiztur. Gero, aitzur. Gero aiztur gaiatu zen, da Barandiaranek Zulakaitz ere sartu zuen, eta zincel. Zintzelik ez dago arriskorik. Hasteko. Erregistro arkeologikoan ez dago. Eta gero, atea zuen Mitxelenak, Barandiaranek, artikulo 80ko hamarkadan Iker batean, ataungo hitz bat zuen zera. Eta hor dakar Zulakaitz. Eta hor egiten du pixkat aitorpena. Bere bekatuare da idor. Trampa egin zion. Zulakaitz ez da harri da. Zulakaitz da abarka gileek erabiltzen duten Gipuzkoan oso ondo dago jasoa hitza. Zerbat larruari zula egiteko. Zula egiteko hori da Zulakaitz. Eta Zulakaitz, zulaitziki, zulatzaiki, hori da, zulatzaile. Un agujereador, zulatzaile. Zulatzaikiki, bitu lotzaiki ere badugu, lotzeko gerloski, lotzaiki, eta hori da lotzaile. Objetuetan ki atzizka dugu, askotan, eta lotzaiki, zulatzaiki, zulatzaile. Hori da, hitza. Un agujerador, beste hor ez dago hitzik. Behar zartu zuen eta eman zion, gaur egunean ez da hitza erabiltzen, buril zentzu teknikoan, buril eman diote eta arkeologok erabiltzen dute. Hitz hori neologismoa da, Barandiaranek asmatutako, bazuen bere zentzua, eta berak eman zion zintzelaren zentzua. Eta egin zuen aitorpena hauen. Ondo jasoa dago, Zulatzaiki, beste zentzu horrekin. Eta, bueno, hor dut, minutu bat, Orain, ikusuleekin. Proiektoria. Igual bai. Eskerrik asko. Diapositiva. Había un vertido. Sí, justo.